biktima izan ziren guztizekin. Memoria historikoa eskuratzeko ekimenetan parte hartzea derrigorra dugu. Egia behar dugu. Egia ez da dugu hartzen, gure historiako liburuetan ez da agertuko benetan gozak izan ziren dugu. Etxetik urte, eta arratzeria dugu nonsa. Annauela, etorrezi nabi. Zaratie, entzun deman, da urten deman atera. Eta gola behin eta esaltzen den. Ango gizonari, marzea, papera bat oso. Erratu duzten, lepotik eta sartu duzten, arratzen maile gaztile. Izen zienkoa bomba, gaur bomba bide. Nire txin, eskatzi. Gane hon ziren, nire nahiak eta ikitea. Gairi gero ziren. Gero ziren, eta gero ikudu eta. Ez zureke prentu zauzia. Auta beste, da zure zerren duzu. Zue zerren duzu horregatik. Ikusto gaztiek interesaba dut dure paso zienko zen inguruen. Kontu eda, norberak ez badago kini inguruen kasuen, ba, familxeakon bat edo familxeakon lagunen bat, basko gula molbarrak eta berri jaso. Jaso dugu, ba, norberak interesa dukin jabe kulturen. Hizkuntza, ikare eskoletan, inguruetan, ez dago jaso, historia ofiziala esaten gure, historia bideo horretatik. Oni, badan ez Aquí me llegó un mensaje pasado Santa, hasta